Keizo, nire izena Nerea da, eta aukeratu dudan liburua zuei gomendatzeko efektu bereziak da. Liburu hau Jordi Sierra Ifabrarena da, eta berak 2017an argitaratu zuen Ibaizabal argitaretzearekin. Liburu hau asko gustatu zait, gertatzen da Bartzelonan, eta gure protagonistaren izena Antonio da. Berak 17 urte zituenean 1500 metroko marka garrantzitsuena lortu zuen, eta orain, Joko Olimpikoetara joateko plaza lortu nahi du. Baina, beldurra dauka. Ez duelako bere familiei eta lagunei defraudatu. Eta orain, interesgarria den zatia agertzen da. Antonioren entrenatzailea proposatzen dio substantzia dopatzaileak hartzea. Baina, zer egiten du Antonio hartzen ditu, ez ditu hartzen, hori jakin nahi baldin baduzue, irakurri behar duzu liburua. Ba hemen uzten dizuet nire gomendia, efektu bereziak. Espero dut irakurtzea eta zuen gustokoa izatea. Agur!